betiko moduan aberri egunak bi tempus izango ditu, ezta? Alde batetik aldarrikapena, eta beste alde batetik baita ere ospakizuna. Azken baten aberri eguna, Euskal Herriaren eguna, ospakizan eguna ere bada, Euskaldun guztiok mundu osoan, Euskal Komunitatea mundu osoan ospatzeko eguna, eta horregatik goizean, eguerdi partean izango da parte aldarrikapen partea, manifestaldia irtengo da betiko moduan Golem zinemetatik, hemen bertan amaituko da, Sarasate pasealekuan, bertan egingo dugu ekitaldi politikoa, tik aurrera arratzalde gau parte osoan izango da giroa, Iruñako kaleetan, eta hor nabaritu edo nabarmendu nahi dut kontu bat. Aurten, 60-tik gora dira tabernariak eta baita taberna eta baita zenbait peina ere, bat egin dute aberrigunekin laguntzaile moduan. Adibidez, 16 jatetxek ere eskainiko dituzte menu bereziak hain zuzen ere egun horretan. Datorren jenteari behintzat aukera horiek ere emateko. Eta gero, adibide batzuk botako ditut, zer dagoen zerrenda luzea da, hemen ikusten duzu, nolako egitarau luzea dago. Ordu bietan adibidez gazte karpa zabalduko da, Elredin pasealekuan, ezta? Eta bertan izango dira, hainbat taldek kontzertua emango dute ere bertan. Gero, aurrei begira, irrien lagunak izango ditugu, Burgoen plazan, horiek izango dira bostetan. Baita adibidez kantusekoak Santiago plazatik irtengo dira 6:30. Baina gero, ikusten dituzu hemen gauza asko dagoela, ze bat egin duten tabernek, bakotxak, bere ikuskizuna, bere aktuazioak eta antolatu ditu, eta hori da beraien aportazioa aberri egunera. Sensibilia zehatzen da zible zehatzen gainetik Euskal Herritar guztiok ospatzeko eguna da, eta Euskal Herritar guztiok ospatzeko eguna etorkizunari begira. Eta ja momentu honetan da aberri egunetan erabaki garaiei begira. Gure gonbidapena, egun eder bat pasatzeko aukera ere eskaintzen dugu, eta jentea etortzeko aberri egun. Independentzia!